Uda berriko iluntze batez, zer dago erretratuan. Euskal Herriko sei gazte bertan, urduri dekoratuan. Naiz ez nagoen ohituta besten, horrelako formatuan. Samurtasuna eta gogoa dakartzat gaur kontratuan. Gabon Zaldibiea ulertu gaitezken elkar kantuan. Gabon Zaldibiea ulertu gaitezken elkar kantuan. Gabon Zaldibi zer moduz gaude, zer jana ez da maietan. Beraz hobeda mikroak hartu eta hastea lanetan. Gogo nerbion astura dakart, nik topera barrenetan. Ea guztio gozatzen degun zubi pederronetan. Igazte zarete. Zuek ere pandemia bizi izan zenuten. Itxialdiak, aurrez pentsaezinak ziren egoerak. Orduan jendeak zioen, hobeagoak eta zintzoagoak aterako gara. 5 urte pasa dira. Iruna bertso 8ko handian, eki hasita. Nork uste zuen gure arraza, denik hain jator hain treben. Tanik ez nuen gizakiengan jarri horren beste feden. Nabaritzen da ez digu egin uste bezain bat mesede, eta ez dakit ikasi dugun hortik ateratzen ere. Esan ziguten goazen guztiok batera aurrera bultza. Lagundu zure ondokoa eta besteei hartu laguntza. Naiz eta mundu ontatik joan duzaigun Coviden birusa, gure gizarte honentzat ez da asmatu antigorputza. Antigorputzik ez daukagunez, gorputzetik libratzeko. Aukera asko izan ditugu beti aurrekoz atzeko. Ez da erabilik gizarte hontan, erro hori biratzeko. Aukera ona izan zen arren, barnera begiratzeko. Eta barnera begiratzean guztiok geunden gatibu. Ta helburua lortua dute kolektiboak ikildu. Ta eki beste hainbat gauza hor urrun ja ez dakizkigu. Ze galdutako urte guztiak inorkitzuliko dizkigu. Ta galdutako kuadrillarteak eta galdutako maiak. Egin giztuzten harremantzeko eta maitatzeko etxaiak.
Neri realki gauza eder bat erakutsi dit garaiak, gu geu garela gaixotasunak sendatzeko sendagaiak. Ta nahi genuke guztia hartu ta errotik dena alda, baina nasia da gizartean sortua dagoen salda, eta guztiok aurrera eginez igo daitekeen ez malda. Zuk esan dalez gizarte hori noizbait aldatuko alda. Zuek Josu eta Janire bi nerabe zarete. Zuen ametsa influencer izatea da. Gaur irakurri duzue, zuen idoloa den mundu mailako influencer famatu batek bere buruaz beste egin duela. Iruna bertso 8 handian, Josu hasita. Naiz eta ongi dakidan dena ezin dugula ulertu, urruntzegoen baina sentitzen nuen ura horren gertu. Bere gorputza zuen enpresa edertu eta edertu, argaldu eta azkenean desagertu. Azken aldian guztiak dira, argaltasunak ta zerak, ta horregatik gureganaino iritzi zaizkigu aferak, ta horregatik neurtu ditzagun komentariotan berbak. Guk presioa baldin badugu imaginazazu bera. Presioa lehenik fikzioa da, gero bihurtzen da egi. Lehenik followa da eta gero bere bide bera segi. Guk ere izan ditzazkegu begira hainbeste begi. Igual ez du nahi eduki aizu influentzia gehiegi. Arasotxo bat urrunean da jasi zara estulka, ta nire aldetik nabaritzen dut barrutik ze kulpa. Baina begira gure albora, baitarantza pentsatuta, mundu guztia esote dago filtro berean sartuta. Filtroak soilik argazkitako gauza balira, sikira. Virtualeko mundu zikina hemen gauzatzen ari da. Hainbeste jiren ondotik sokak lepo inguruan bira. Denbora pasatut bere instako irriparrari begira. Irrifar hortan sartu zitezken, baina horren beste duda. Faltsutasuna eta antzerkia dugu oraingo kultura. Ta horregatik pentsatu daigun, ta
zerako gure ametsa amets gaizto bihurtu da. Zuk, Jon, ligatzeko aplikazio batean perfil bat iriki eta zita bat proposatu duzu, ondorengo eskaerarekin. Itxuro honekoa izan dadila, altua eta jolastia. Zitara, eki azaldu zaizu. 3 bertso 8 txikian, Jon, hasita. Joe, haze mutila, edorri zaidan zut. Mesede galanta bai, beste horren truk. Lehenengo bioiekin dudarikan ez dut, 3. horinik esango dizut. Larai, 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 nik esango dizut. Nik ere ez diot eman, zita edo zeini. Bere eskarientzat dudako meni. Eta berak baditu, hain horren beste premi. Asko eskatzen duzuta gutxi eskeni. Larai, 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 ta gutxi eskeni. Joe, jasi zaio, ego hori puzten. Bera dagon onena eta dagon ilustren. Zula saigutxirekin nik etzaitut uzten, baina nire bentajak ez dira ikusten. Tralai, laralai, laralai, ez dira ikusten. Beraz zu omen zara, guztia aparra. Asko eskatu eta ondoren baldarra. Eta gutxinez polita duzu irrifarra. Bentajak ikustea ez litzake txarra. Larai, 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 ez litzake txarra. Joe, berriro ere, bamina eman dit. Ojala baina ezin dut ondo indenetik. Mentalidare hori aldatu zazuklik. Etzazu erabaki probatu aurretik. Larai, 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 probatu aurretik. Ta probatzearena autu ona etzen. Oroitzapen gehiegi baizaizkita gertzen. Eta ez du nahi zurekin hasi sutxu lertzen. Espektatiba ez da sekula betetzen. Larai, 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 sekula betetzen. Janire, zure betiko ilusioa ETV Biko Konkistador programan ateratzea izan da. Eta aurten lortu duzu. Telebistan azaldu zinanetik, Iruri zure bikotekideak ez du zurekin kalera atera nahi. 3 bertso 8 txikian, Janire hasita. Bikote ontan jada asko daramagu, ETV-ra sartu naiz pixka bat berandu, eta gertatu dena nola alda azaldu, ETV konkistatu ta zu berriz galdu, ETV konkistatu ta zu berriz galdu. Etzaguna baizara sukaletik jada, parrandetan eskatzen
argazki ilara, sentitzen dut egiten dudala hor traba, fama kudeatzea sama handia ba, fama kudeatzea sama handia ba. Hori gezurra dugu baizera, baizera, aitzakia ederra botata kolpera, nirekin aterako alzara kalera, jartzen baldin badizut maitasun bandera, jartzen baldin badizut maitasun bandera. Urduri ipintzen naiz hori galdetzean, nahiago hasi korrika hortik iesean, beti norbait zainduzu izkina ertzean, nire izarra izan zaitezke etxean, nire izarra izan zaitezke etxean. Baina etxean dugu nahikoa distantzi, zurekin egoteko zegogo zeantzi antzi, argudioa behar dizut gaur erantzi, gero ondo miresten du Julian jantzi, gero ondo miresten du Julian jantzi. Julian jantzi sarri zaila da jasaten, 11 astakeri baititu esaten, baina asumitu dut ala dela aurten, ia noizbait platora eramaten nauten, ia noizbait platora eramaten nauten. Amodio kontutan zer modu zabiltza, Amodioa ez da nik daukadan hitza, ez gabiltza ongi baina bueno pagabiltza, duzunaz gozatzea hori da bizitza. Bihotza eta burua ados ez bataude, biak elkar jo sarri dute parez pare, naiz kolpe horretatik egin nahian alde, nik beti egiten dut bihotzaren alde. Zuek Eki eta Iruri sexu abusuak jasan zenituzten irakasle baten partetik. 25 urte pasa dira eta preskribituta egon arren, zuk Eki gertatutakoa salatu egin nahi duzu. Zuk Iruri zalantzak dituzu. 3 bertso 10 txikian Eki hasita. Naizta luze egin den barruko erronka, lehen eginen nukeena oso gogoz kontra, ulertzen dut bazaude Iruri itota, baina epaileari nahi nioke bota, bere teilaturaino joan dadin pilota. Baina pilota dago jakokotik kanpo, isuri genituen horren beste malko,
ta bizitzan eginak gara jada salto, zu kontatu nahi duzu, tanik aldiz planto, preskribatuta bada orain zertarako. Naizta epaileekin ez gauden zorteko, ta gehienetan dira hauera gozteko, errejonena etzen atera hobeto, ta zertarako egin guztiak kolpeko, nire barne umea lasai egoteko. Nik ordea nahiago barnean isildu, eta pasatakoa niretzako bildu. Urte asko aneki hortxe dara bilgu, beti mamu berdinen tametxen gatibu, min gehiago bakarrik ekarriko digu. Naizta mina eraman guk epaitegira, ta ez dugu esanen aupa eta biba, baina mugimendurik nahi nuke sikira. Naizta mina eraman ekitxo txikira, nire kudeatzeko modua hori da. Epaitegia sarri izaten da traba, ta estigmak sortzen dit Kristoren ikara. Kanpoan kazetari ta jende ilara, hurbildu zaitez eta tori bezarkada, naizta ados ez egon oso ausarta zara. Zure eguneroko bizimodua aldatzea erabaki zenuen. Merezi izan du. Herri txikitxo ta hotz bateko, bizitza batera manda. Donostiara joan nintzen eta errealitateak danba. Herrian beti herriko jende, herriko hitz ta parranda, eta jendeak ekartzen duen, eta jartzen duen langa. Nere burua ezagutzeko aukera ona izan da. Nere burua ezagutzeko aukera ona izan da. Niko gehi urte ditut bizitzan, baina kontziente 12. Eta izan naiz ingurukoen espektatiben zamari. Apuru asko jartzen zaizkio, norberak dara manari. Orain bizitzan nik hartutako erabakien emari. Gustu honena hartzen baitzaio, asko kostatzen denari. Gustu honena hartzen baitzaio, asko kostatzen denari.
Zu zara testigu bakarra, ez zara isilik geratuko. Aldagela bat, irakasle bat, 120 minutuko nere bihotza, arek eskua lagunari noiz sartuko. Hikia nintzen, hikitu nintzen, hitz egiteari uko, eginagatik isiltasuna, zen horren 3 puntuko, orduan guztiz isildu nintzen, oraine naiz isilduko. Oraine naiz isilduko. Kafetarako gelditu gara, bihotzak ta buruz buru gauden unean lurrundu dira, barruko 1000 apuru. 15 urte errepasatuz, ia segunduz segundu, galdetu diot, aizu laguna, nahi alduzu hau lurrundu, majoa kale gorian dago, izorratuko aldugu, izorratuko aldugu. Zuek etxetik oso gutxi ateratzen zareten, 3 aitona-amona zarete. Zuen bilobe gozinberden abesten dutela eta gaur bai. Gaur etxetik irten eta Josepanen zaudete. Launa kopla, janire hasita. Gaur egun ona zelako, etxetik egin eskapo, joese ondo ikusi alden dena mirillatik kanpo. Horiek dute sormena, ematen da biltza dena, nire ekitxu esote dugu guztietan guapoena. Jon ere dator galako, egin aldiote planto, gaixoa dago besten maietik urrunduta ia kanpo. Ene janire barkatu, zenbakiz ditut kontatu, zeta bat ere ezin izan du erdi ondoa oskatu. Telebistan hain celebre ikusi ohi dugu trebe, aietorri da gaur grabatzera hitzetik hortzera ere.
Eta gu hirurok grabe, ez da ohikoa alare, nola arraio etorri gera bate makilatu gabe. Itxura ze enbarazu iruriri egin kasu, telebista ere ekarri dute baina non dago irazu. Janirek hainbat bertute eta iruriren truke, naiz bizkaitartak gazteak izan nahiko ondo egiten dute. Irazu etxean jakina, hobearekin bagina, oraingo hauek ez dira eta lehengo zarrak adina. Eta zuek erabakita, boto gehien bildu dituen bertsolariak gaur, Iruri Altzerreta. Eta gaur hemen bigarren postuan, Gabiriko txartela lortzen duen bertsolarietako bat, Eki Mateorena. Gabiriako txartela lortzeaz gain, 12. Osinberdeko sariketaren irabazlea, Iruri Altzerreta. Bertsolari gazteok oi dauzkagun penak, gora berak ekarri oi ditu sormenak, nahi bai ditugu beti aizaio gorenak, baina batzutan bueltan ditugu problemak, gaur astuta penak, opari onenak, oiek izaten dira espero ez direnak.